Bueno, hasiko naiz. Lehenengoa, txomin. Sekreto. Carmele, tío. Bigarrena. Carmele. Na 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 txomin. Bigarren bozka txominetzat. Eta azkena. Chester. Nola da posible? Na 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 Carmele. Ey. Berdinketa. Toin zer. Berreskuratu beharrekoa Zaziak bat balazia Zortziak bat gure egia Erri hotza Egon eskaldu horretzia Eta orain zer? Ba ezakit Ba biak, empate geratu gara Biak? Na biak Ara Nolatan. Nolatan bozkatu zenun, Carmele. Juanan Larrañagak zioen bezala... Bai, hori da, ez? Batzu eta norber interesak albo batera utzi behar dira taldearen mesederako. Utzi oso, zaharruno bat da. Ta zaharruno guztiak bezala pikatu egiten da. Ardoa bezala. Bueno, eta nola puskatuko dugu berdinketa? Nire ustez, oberena kontsentsura iristea da. Hautagai bakoitzak eman ditzala argudioak bere alde eta besteok komentzitzen saiatu. Baizea, nik askoz ere nahiago dut meritokrazia. Lider izateko, merito gehien egiten dituena, izan dadila lider. Hori ze ikasi diezu, ikasle estatalistei? Estalinistei. Estatalistak. Mil euristei. Estatalistak. Meritokrazia Europa iparaldean asko ematen den formula da, gero eta zabaldoagoa. Ulertzekoa da alare zuri oraindik arrotz xamarra suertatzea. Lasai, aspalditik dakit zer den meritokrazia. Eta ziur nago Carmelek zuk baino meritu gehiago egingo dituela. Niregatik arazorik ez. Bale, ba aurrera. Jaun Andreok, ongi etorri! Gure hurrengo gonbidatua ez da ahuntzaren eguerdiko puzkerra. Izan ere, ikastaro bat egina baitauka komunikazioan eta teknologia berrien inguruan. Eta gainera, nabari zaio. Gorka Juliok berak baino tekla gehiago jotzen ditu segunduko. Sare sozialen inguruko hitzaldi kopuruari dagokionez, Maite Goñik berak baino hitzaldi gehiago ematera deituta dago. Eta sinistu idazue. Luiso Fernandezek bezala, Second Life-en lehenago ligatu zuen bizitza errealean baino. Bera, 2.0 hautagaia dugu. 2.0 hautagaia? Ba, eske, pixareko bat. Zuekin, Carmele! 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 Eta di guztiok urrengo gonbidatuarekin. Hainbesteko talentu dunik ez baitago Euskal Zortzi Provintzietan. Bera beti pauso bat aurretik dihoa. Horrek noski dakartzan zailtasun guztiekin. Inkomprenitua da, telebistan aritz Galarraga den bezala. Baina historiako liburuek justizia egingo dute berarekin. Txun-txun brigade taldeko poeta, abeslaria eta ideologoa da. Lehendakari izatera deituta dago eta guri dagokigu bide horretan lehen urratsetan laguntzea. Aurrera, txomin! Eta gure lehiakideak aurkeztu ditugunez, ez gara luzamendutan ibiliko,
eta lehiari emango diogu hasiera. Lehenengo galdera, kultura orokorraren ingurukoa izango da Karmelerentzat. Karmele, zer esan nahi du hegemonia hitzak? Hegemonia. Hegemoniak ez ziren txetos paketetan etortzen. Olako tatuaje batzuk denborarekin kentzen zirenak. Nik txikitan erabiltzen nituen. Ez zen hori. Ea, errebotea txomin, zer esan nahi du hegemonia hitzak? Barkatu, hegemonia. Euskal Lurraldeetan azken hamarkadako hitz erabiliena. Hain erabilia garai bateko ramegante hitza ordezkatu duela. Ia guztia esateko balio du. Biharko sekulako hegemonia iragarri du Peio Zabalak edo tabernara joan eta Mari Carmen atea eskidan pare bat hegemonia adibidez. Obitu azaldu. Ez. Hegemonia da termino bat teoria postmarxistetan, bueno, berdin da. Ea, Carmele, urrengo galdera. Erabili ezazu egikaritua ditza esaldi batean modu egokian. Ni egikaritzen naiz. Orokorregia. Ea, orain zure txanda, Txomin? Gaztea izanik EAJ-tan sartuko banintz egikaritu egingo nintzateke. Izugarria. Ea. Ea, zuekin ez dago erremediorik eta beste proba batekin probatu beharko dugu, ba. Pasa gaitezen urrengo fasera. Karmele, esaidazu egia bat. Egia bat? Bai, egia bat. Ez da giz, autorelan esate baterako, bere garerik onenetan horrelako galderak egiten zituzten. Ez altzen duten ikusten, ala? Ba, niko babako testigoa bakarrik entzuten nuen. Karmele, esaidazu egia bat. Hau pixka bat arraroa da. Oso ondo, Karmele, oso ondo! Eta orain Txomin zure txanda, esaidazu beste egia bat. Ba, egia asko jota Donostiko auzo bat da. Donde reina la alegria. Bikaina, aparta, tu matxa. Bikain. Eta orain pasa gaitezen urrengo fasera. Nik Euskal Herriko leku bat erakutsiko dizuet eta zuek asmatu beharko duzuena da leku hori zein den. Ea, Karmele, zein da leku hori? Donostia. Baranda hori ni egon naiz hor. Hori ez ala ba Najera. Najera? Baina ez aldiozu hartu tankera. Bira, baina horretze aldean, itxasua ikusten data. Bueno, pentsatzen nuen Najeratik pasetzen den Nalia ibaia zela. Guo. Ezpa, ea, Txomin, orain zure txanda. Ze leku da hori? Hori sinduari gabe San Millán delako goia da. Arabar Errioxako herririk turistikoena. Baina zuek serioari altzarete edo. Ea. Bueno, beste zeo zer asmatu erko. Bueno, pasa gaitezen hirugarren frogara. Pertsona bat euskaraz hizketan entzungo dugu. Eta zuek asmatu beharko duzuena da pertsona hori ze euskalkitan ari den. Prest? Karmele, bazurekin hasiko gara? Ea, ze euskalkitan ari den persona hau. Jardunaldi aurateka hauetareka. Joder. Perdón. Felipatzen ari naiz. Hauetarako bihotzez nire desioerik honek. Ideiarik ez. Ea, Txomin, zure txanda. Entzun beste hau. Arrezkoa dela Gernikako estatutuaren indagarbetzea eta Karta Magnaren transformazioa euskal konstituzioa sortzeko? Eskerrik asko. Persona honek ze euskalkitan hitz egin dugu? Gipuzkeraz, bizkaieraz, zubereraz? Ba, hori arabera da, zalantzarik gabe. Arabera? Hoixe bera, bere arabera hitz egiten du. Arabera. Tira. Hurrengo probara pasako gara eta proba honetan gauza bitxi bat eskatuko dizuet. Ezohiko proba izango da. Baldin badakizue, ondo egiten dakizuen zerbaiten berri eman behar diguzue. Zuen habilidadeen berri, alegia. Ea, Txomin, zurekin hasiko naiz. Eta Txomin, orain zerekin harrituko gaituzu. Errimatuta hitz egiten nauzu, maixu. Nahi baduzu proba egizu. Zirtolari izateko jaio nintzen, aizu! Entzun duzuari, bera da onena.
Bertxoz betea dut barrena, eta oraindik ez dute esan dena. Eta lehendakaria bakarrik ez, bere izango da urrengo bertxolari txapelduna. Eskertzen dizut larra laguna, ez zara bat ere tuntuna. Baldin eta bazara ni bezain jatuna, eskatuko dizut piper berde eta atuna. Uesh, respect. Oso ondo estutu duzu garuna, laguna, naiz eta izan zaren pitin bat. Carmele, orain zure txanda, zuk zer dakizu ondo egiten? Banik... Nire hautagaitza baztertzen dut. Eh? Nola? Baina ezin duzu hori egin. Julai honek ezin du izan gure liderra. Juanan Larrañagak esaten duen bezala. Batzuetan jakin behar da norberaren interesak baztertzen, taldearen mesederako. Bani, nire mesederako, banoa Zoroetxe honetatik. Gainera ni oso pozik nago nire komunikazio arduradun karguarekin. Bihotzean daukat pena, gelditu zara azkena. Orain nabarmena dena, txoministon garaipena! Yeah! Baina hi, rematu gabe hitz egiteko kapaz alaiz. Tarteka bai, baino ez maiz. Zer esan nahi du hegemonia hitzak? Hegemonia. Jode, Ramzi, basikoa gaur egon? Zetos paketetan etortzen. Gaztea izanik EAJ-tan sartuko banintz, egikaritu egingo nintzateke. Erabili ezazu egikaritu aditza esaldi batean modu egokia. Gorpuztu, egi bihurtu, gauzatu, hori dira txoateko, ha? Egikaritzen? Esaidazu egia bat. Niz bi baina askok lehiakide hobean nintzen. Biharko sekulako hegemonia iragarri du Peio Zabalak edo tabernara joan eta Mari Carmen atea eskida. Nari den persona hu. Jode, hemen ere Felipe ikusi garra. Hori... arabera da, zalantzare gabe. Arabera? Kontxa, jode? Hori ez la... najera. Najera? Hori sinduari gabe, Samillan delako goia da. Arabar Errioxako herririk turistikoa. Pupi! Baina, zuek serioari altzaret edo. Ea, ea, ea. Bueno, abeste zeo zer asmatu argolt, baina... pasa gaitzezen, irugarren... Bai, Kike. Joriz berra naiz. Bakit esan zen nila ez deitzeko berriro, baina eske lehiakideak oso oso eskaxa dira eta telebistaren alde zerbait egin, eh? Persona hori... Bueno, aditu alde zuen, emez ez, eh?